Bagoaz, ba. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta aurkezpenean esan bezala sustatuko lagunak prest euskara eta teknologia uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte sustatu.eusen. Hoietako batzuk aukeratu eta hementxe gurean kontatzen ditugu irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Luistxo Fernandez, prest egunon? Egunon, bai. Zer moduz? Bueno, uda giroan, baina lanean. Abuztuan hartuko Bai. ditugu oporrak. Batzuk Abuztuan. behintzat. Batzuek behintzat. Beste batzuk orduak kontatzen ari gara. Bai, datorren astean olatzekin jardungo dugu hemen, Hori da, jakin dudanez. bai. Bueno, Bai, ondo bai. ibili. Zoazten, Bai, nola zoazela ez. berdin. Disfrutatu. Bueno, Luisio, eta oporreta da joan aurretik, azken saio honetan, ze esan dugun bezalaxe hurrengo astean oraindik ere, saioa izango da, sustatukoa, baina bueno, gaurkorako zer ekarri diguzu? Bueno, aste honetan sortu dan albiste bat, aste artetik asteazkenera, ikusi Bai, genuen sareetan, WeTransfer zerbitzuaren inguruan. Ez dakit erabili duzun hau, inoiz? bai, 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 bai. Bai, eta nik ere bai, eta gure ikus-entzuleetako askok ere bai. Gauza Seguru. handia dauzkazunean, fitxategi handiak, ezin dituzunak entregatu, pendrive batean, edo ez dianak abitzen, mezu Email elektronikoan, ze batean edo. hori da, muga batzuk egoten dira, Bai, igotzen duzu WeTransferrera, pixkatarratzen du, igotzen, abisu bat iriste zaio jasotzaileari, eta harrek jaso egiten. Ez? bai, Doako, ongo daira ordainpeko baldintza batzutan bai, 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 bai. bat, anik zer dakit, baina erabiltzarrun batentzat verifikazio sistema batekin ez da oso komplikatua, eta doan erabiltzeko oso Mhm. praktikoa Bai. suertatu da. Ze gertatzen da, zerbitzu hauek erabilpen baldintza batzuk dituzte, irakurtzen ez Ez ditugunak dituguna, normalean, hori da, ez? bai. Baina, Mhm. azkenengo berrikuntza bat egon zan hor, joan den astean, Bai. eta norbaitek irakurri, Mm. eta Eta partekatu du, arreta deitu eta diolako zerbait. bai, irakurriko dut, halako itzulpen bat, Mhm. WeTransfer lizentzia bat, honen bidez, ordainik gabeko Bai, lizentzia zerbitzua bat da. ematen diguzu, zure edukia erabil dezagun zerbitzuak mantentzeko, garatzeko eta hobetzeko. Hori guztia gure pribatitasun eta koki politikaren arabera. Hau da, zuk hortikan bidaltzen duzun dokumentu bat Vale. erabiltzeko eskubidea hartzen dutela, Mhm. zerbitzua mantentzeko, garatzeko eta hobetzeko. Orduan, Vale. zertarako, adimen artifiziala Bueno. elikatu nahi dute. Ah, vale. Hori da egindan irakurketa. Mhm. Eta kontuz, hau sartzen da abuztuaren 8an, Bai. aste batzuk barru, estatu batuetan eta mundu osoan ere bai, baldintza ezberdinak dira, baina Mhm. parrafo hau, puntu hau, bi baldintza multzoetan Amankomunen dau, vale. Mhm. sartu dute, eta argipena moduko bat publikatu du zerak, WeTransferrek WeTransferrek. esaten du eskubideak edukienak zureak dirala, eta Vale. ez dugu zure edukia erabiliko adimen artifizialeko ereduak prestatzeko. Hori esaten du, baina lizentziako hori esaten, lizentziako testua berriro esan dute. Claro. Errepikatu dute, eta da, edukia zerbitzua mantentzeko, garatzeko eta hauetzeko erabiliko dutela. Orduan, esaten dena, eta orduan, zuk bialtzen duzu hortikan, zure argazki sorta bat, egon izerrak etxe dokumentu, eta Bai, hori erabili dezakete. Ze claro. zuk baimena ematen duzu. Baina Eta bueno, beraiek, hau da, beraiek erabili dezakete WeTransfer, ze WeTransfer okerrez banago ez dauke adimen artifizialekin sortzen duen ezer, momentuz. ez, baina Vale. eduki mordo bat zirkulatzen Biltzen duena. ditu, baina Eta hirugarren enpresa bati edo beste enpresa bati saltzeko edo bai, akordio batzuk etorri hori daitezke? puntu hori ere esate dute, ez diogu zure edukia beste inori salduko, vale, edukia ez, baina edukian trebatutako
datu multzo bat, hizkuntza eredu handi bat, esaten dena, Bai. adimen artifizialeko, Mhm. bai, izan daiteke, zergatik ez. Ez badu esaten ez dutela egingo, hortarako egin dezaketela pentsatu daiteke. Ze nola egiten dira adimen artifizial hauek? Kopiatu dute guztia. Guztia, bai. Guztia kopiatu dute. Bai. Musika egin dutena, kopiatu dituzte YouTubeko bideo musikal guztiak, eta horrekin egin dute gero musikilak sortzeko zeak. Bai. Webean aurkitu dituzten argazki eta ilustrazio guztiak Guzti. kopiatu dituzte, Bai. eta orain eskatzen diozu, egidazu trun bat, adar bakar baten adarrarekin bekoki gainean, eta hori marrazten dute. Eta bueno, Metak zer egin zuen liburuekin, webgune pirata batera jun, eta dana kopiatu Kopiatu. Mhm. handik. Eta lenguan zer esan genuen, beste kontu bat aipatu genuen hemen, Espainiako Bartzelonako konputazio zentro bate, ari zala Dialnet izeneko Bai. Logronoko Unibertsitateko biltegia kopiatzen. Bueno, eta hor, zalantza jarri zan, bueno, hemen eduki publikoko biltegi bat zegoen, eta jakintza publiko horrekin trebatu daiteke zer bat, edo euskarazko edukiak sarean daudena modu batean edo bestean, ez daizkigu komeni trebatzeko latxa eta euskorpora bezalako ekimenak? Bueno, zalantzak hor daude kontrakoak, Hori baina da, bai. kontua da, WeTransfer dala gauza bat, eduki pribatuak Bidaltzeko erabiltzen dela. bidaltzeko. Mhm. E, eta orduan hor beste salto bat dago. Claro. Beste Bai, salto ze bat, izan daike, guain opor garaian gaudela, oporretako argazkiak familikoekin partekatzeko. bai. Edo, bai, Bueno, nik edo laneko kontuetan erabiltzen ditut, hau da, bai. webgune baten eduki, diseinu, Mhm. erabakien multzo bat, Bai. dokumentazioa, dena bezeroaren eta zure artean, negozio bateko dokumentazio mordoa. Bai. Hala da. Hori uste genuen, eta hola funtzionatzen du, WeTransferretik kargatzen duzu, egun batzuetan ez badu deskargatzen zera, epe bat egoten da, Bai, 7 egun edo izaten da, edo. autosuntzitzen da, hori pentsatzen, edo deskargatu ondoren, autosuntzitzen da. Eta Bai. orain Bazpare gorde egingo hor ditugu. geratzen da, eta erabiliko dute zerbitzua hobetzeko eta Hobetzeko. garatzeko, eta gauza txintxoak egiteko, bai, txintxoak. Bueno. Claro, Izan daiteke WeTransfer ere zerbait prestatzen ari dela, adimen artifizialekin zerikusia bai. duena? Dudi, gabe, kristo guztia, da, dana kopiatzen honetarako. Bazpare, informazioa Orduan, edukitzeko. kontua da, eduki pribatuen kopiek beste arazo gehigarri badaukatela, administrazioako sistemak azken batean lorituak dira, esaten dute, Bai. irakurri dutena, eta Mhm. ikasi dutena baino, testu prediktibo konplexu bat bezala da, ezta? Esaten diozu hau eta berak osatu iten du horrekin, Bai. erantzun bat botatzen ditu, trumilkako eduki horretan. Gertatzen Bai. dena da, eduki pribatua ere irakurtzen baldun badute, ba, ba, esango dute, ez? Luisio Fernandezi buruz kontatu dazu zerbait. Eta igual, ez Bai. bakarrik kontatuko du adimen artifizial batek nire buruzko informazio publikoa topatu daitekeena Wikipedia batean edo nik Bai. hemen egin ditugun barriketaldi hauetatik, ez? Mhm. Kopiatzen ari dira, norbait ari dago hemen gure aurpegiak eta gure Bai. estana kopiatzen. Ez hemendikan esan dugun zerbait, bueno, nik esan dudan zerbait da, baina nik partekatu ditudan dokumentu pribatuetatik ere ateratuko dute informazioa Claro. Luisio Fernandezi buruzkoa eta kontatuko du segurtasun neurriak eta zelakoak dira mundutxo honetan. Bueno, Bueno. hortxe kezka. Orduan. Bueno. Orduan, Lucio, WeTransfer, Hemen beldurra momentu ematen, honetan, berriz ere beldurra ematen. WeTransfer, gertatzen dira, halako informazioak kaleratzen dienen edo, ja, WeTransfer ezin dugu erabili, ez da erabili behar, ez da gomendagarria. Orduan zer, WeTransferri gabe batzuk ezin dute lanik egin, Luisio? Bueno, Beste aukerarik badaude? alternatiba publikatu ditugu gaur, atzoko Vale. albistea hori eta genuen, eta, bueno, pues, alternatiba posible batzuk. Bueno, batetik, eh, WeTransfer edo beste norabait, gauzak kargatu horretik zifratu daitezke.
Aha, Oda, vale. WeTransferera igo dezakezu multzo bat eta berak egiten du zip bat. Zip bat badakigu Bai. zer dan da konpresio formatu tipiko hori. Ezta zip Mhm. baten barruan gauza asko egoten dira, irekitzen da, hor dauzkazu guztiak. Bai. Baina egin daiteke zip bat zifratzeko modua. Ah, vale. Nik dauka gaurko sustatuko albistean, nik nire ordenagailuan dagoen pantailazo bat atera dut, nire Egin duzu, zip vale. aplikazioak hartzen badut multzo karpeta bat eta ematen badiot zipatu hau da, Bai, konprimitu hau, konprimitua. Mhm. egin dezaket pasaitzarekin. Aha, vale. Hau da, nik zipa egiten dut, Bai. zipa handi bat. Igotzen dut WeTransferrera, eta ustez, WeTransferrek ezin du Ezin du. desenkriptatu Vale, indar informatiko handi bat jarri beharko luke hor klabean, nik baldin nik vale. pasaitz seguru bat sortu du. Eta, bueno, albistean pasaitz seguru horietako bat ere zelan egin Sortu. Mhm. esplikatzen dugu. Orduan, nik zip hori bidal jartzen dut hor, baina erabiltzailea, jasotzaileari klabea bidali behar diot zipa Desblokeatzeko. hori da. Egingo du klik eta agertuko zaio giltzarrapoa, eta giltzarrapoaren ondoan sartu pasaitza, edo, Pasahitza. bai, bueno, pasaitza Bueno. esaten zaio, baina, bueno, antzeko gauza bada, Mhm. ez? Zifratze kodea. Orduan, nik hori hilarazti behar dizut zuri beste bide batetik, ez daukana beharrik izan WeTransferretik, baizik eta hain zuzen ere, logikoa Bai, da bai. beste bide batetik egiteko, Mhm. gauza hauek. Hemendikan konprometitua baldin badago bidea, beste bide batetik bidaltzen diot, osagarria beste Ja, bai, eta bai, hori bai. da. Eta, bueno, hor aipatzen dugu baita ere, dagoela sistema bat pasaitz seguruak sortzeko, Mhm. pasaitza modu seguruan bidaltzeko aukera ematen duena. Hau da, zuri, da beste WeTransfer bat pasaitzak bidaltzekoa. Orduan, Vale. komplikazio honetan, bueno, artikulan salduta dago, baina komplikazio honetan, zuri WeTransferra bidaltze dizut, baina zifratuta dago, eta beste sistema horretik, dakona izena Pupush, eta euskero Vale. dago. Hortikan bialiko dizut lotura bat, non zuk ikusiko duzun pasaitza orduantxe. Vale. Eta gero Bueno. destruituko da. Ez dizut ere postaz bidaliko, baizik eta beste modu baten ikusiko duzu pasaitza. Bueno, Pixkat bai, konplikatu jarri, baina, bueno, gure informazio artean, horretara nola, bomba bai. atomiko bat egin nahi baldin badugu, orain grabatzen nahi diala hau, detektako gaituzte Hori da. nonbait, pues, instrukzio, bialiko dizut, instrukzio multzo bat toki batetik, eta pasaitza bestetik, ez? Eta gero Bestetik. zuk montolatu bomba atomikoa. Bueno, Baina beti ere, halako zerbitzuak erabiltzen ditugunean, pixkat konplikatu xegoa jartzen baldin badiogu, informazio hori iristean, hoxe, ba, bueno. ya está, hobeto. Eta gero beste kontu bat da, tori.eus izeneko zerbitzu bat ere badagoela, Vale. .eusek montatuta. Mhm. Horrek ere erabilpen baldintza batzuk klikatu nun, eta zer dago, novela hau irakurri behar dut? Bueno, Pix fiatzen aztertu naiz. zenuen pixkat? Bai, ikusi nun goiti bera, eta erabiltzaileen datuekin kontu zibiltzen diala, eta horrekin hori bastante ondo jartzen du, baina Vale. edukiaz ez du ezer, esaten, ze, bueno, edukia ez dutela gordetzen edo ulertzen da, ez? Kasu honetan, fitxategi Baina hau bidal, jarri beharko zuten enpresa ba, bezala edo bueno, ez dakit, legal ikusita beste jartzen dutela, zure edukia erabiliko dugu gauzak hobetzeko, osea, berez ez ondo, baldin badute edukiaz hitz egiten, printzipioz ez dute gordetzen. bai, pentsatzen dut, bai, oin, zer dakigu, Hutsune legal bat egon daiteke? bai, auskalo, baina zeiten dugu Bai. guk erabilpen baldintzekin ere, bai, Ah, bai, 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 bai. bai, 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 ados. Ados guztiarekin. Hala da, bai, hala da. Bai, bai. kontuak. Bai, bueno, ba hoxe. WeTransferren egoera abuztuaren 8an sartuko dela indarrean, baldintza berri hauek. Gaurkoan ikusi ditugu, beste aukera batzuk badaudela, albiste berri bat sortu duzue, eta hortxe Bai, informazio guztia. osagarri bezala. Transferrekin Hori ez da, gara kofiatzen oraindik, argipenak ikusita gero ere. hori da. Eta, bueno, gaurko saioa amaituko dugu, euskararen presentzia digitalaren inguruan hitz Bai, egiten. honi buruzko badatuak eta emate ditugu, tarteka Bai. eta hola, eta bueno,
.eusek tori.eus izeneko zerbitzu hori bidalketarako daukala Bai. esan dugu, eta beste gauza bada daukana .eusek antolatuta, .eus dominioa antolatzen duen, kudeatzen duen fundazioak da Bai. Behatokia. Bai. Euskara interneten Behatokia. Mhm. Eta, partekatuko dut, ze, bueno, pues, ata dute, albistea ata dute, Euskararen presentzia, igo indala pixka bat, Bueno, euren behatokiaren datutan, 2008 2024. mhm. Urte, Urte bete urtearen du. analisi bat, bueno, oraintxe atera dute, prozesatu dituzte datuak Mhm. eta hola, eta hori atera dute. Euskal Herriko webguneen ehuneko 15 zerbait euskaraz eskaintzen duela, nun eta aurreko Vale. urtean ehuneko 14 zen. Bueno, Vale. eta Bueno. beste parametro batzuk ere pixkatola gora egongo joan dira, baina bueno, ikusteagatik orain ikusten ari gara hemen Bai. Datuak. emaitzen kuadroa, Euskal Herriko webguneen ehuneko 15 dauka zerbait euskeraz, eusek ehuneko 4tik 3 badaukate zerbait euskeraz. Eh? Bueno. Hau da, ehuneko 74ko datua da, .eus dominioen artean da euskera daukatena. Hau igual norbaiti arraro irutuko zio, baina .eus dominio batek ez du zertan derrigor euskara euki behar. Hori da. Mhm. Euskal Herriarekin, euskal kulturarekin. Hemengoarekin zerikusia izan da, erdaraz ere, Bai, publikatu baimen daitezke, bai, dominioa hartu ez daiteke eta mhm. zeren horrela funtzionatu. Baina, Bai. bueno, gehienek hala ere euskara daukate, alde nabarmena .com eta Mhm. gainerako .eu, es, .fr Bai. gainerakoekin. Gero, nabigatzailean erabilera euskaraz, hau da, konfigurazioa euskaraz, 5%. Hori da, bueno, pues datu txiki bat, eta Baxua egunean da. behin, bai, bueno, egunean behin oinala hilabete bat atera genuen, mugikorrak zenbat Bai. zeuden euskaratuta, 120. Orain, 120 da, egunean behineko erabiltzaile euskaldunen artean. Eta Mhm. hau da, populazio osoaren nabigatzailea nola dagoen euskaraz. Orduan, Mhm. euskaldun, eta euskaraz ez dakitenak ere bai, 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 hortxe bai. datu. Bai. Eta beste bat, webak euskara lehenetsita. Hau da, ehuneko 5 bakarrik. Baina hau, pixkat beragoko plano batekin hobeto Bai. erakutsiko dut. Euskal Herriko webguneetako hizkuntza lehenetsiaren konfigurazioa. Zer da hori? Da, eta hau da, adibidez, sustatu egiten duen enpresa, kodesintase daukana. Eleanitza da, eta Bai. konfiguratuta daukagu modu baten erabiltzaileari zerbait emateko, segun nola daukan. Eta Ah, euskeraz konfiguratuta egon daiteke, gure kasuan ez da hori, ze beste ehuneko bat dago, ehuneko 10 bat dago bai. nabigatzailearen arabera, hau da, guk erabiltzailearen autuari egiten diogu kaso. Eta Vale. zuko desintas.com ikusten baduzu, zure nabigatzailetik inglesez, espainolez, edo euskeraz agertu daiteke zure konfigurazioan arabera. Orduan, gu enpresa euskaldun honen webgunea ez dago 5% horren artean, baizik eta beste multzo batean. Claro. Hala ere, bueno, begiratzen diogu, eta adibidez gure bezero diren enpresa instituzio askori, udalei Bai. adibidez, eta hola, Mhm. euskaraz lehenesten diogu, gomendatzen dugu hori egitea, lehen hitza euskaraz komeni daitekelako erakunde bat. Eta hori bueno, Ostras. Ba, garrantzitsua. bueno, Datu hauek, bai. norberaren jarrera importanteagoa da, eh? Ah, bai, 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 beti esan dugu, Norberak bai. edukitzea konfigurazioa, bestei eskatu, baina zuen lehen hitza erderaz dago, respetatzen dugu zure nabigatzailea, hori esaten Claro. dugu. Bai, bai. Ba, Luistxo, hementxe amaituko dugu gaurko saioa. Mila Hamaika, esker. hamaikak arte, eta Bai. ondo ibili, Bai, berdin. Ondo berdin ba. izan. Agur. Agur.